Bitartean, etxera elkartea Bruselara doa. Europara preso zein senideok pairatzen duen giza eskubideen urraketa sistematikoaren berri zuzenean ematera. Zibilizatuena omen den Europa honetan ere giza eskubideen urraketa sistematikoa eta planifikatua oraindik ere ematen delako. Horregatik, eskubideen aldarrikapena egitera goaz. Bruselan, martxoaren 3 eta 4 alderdi eta eragile ezberdinekin biltzera goaz. Gure egoeraren berri emango dugu bilera horietan. Giza eskubideen urraketen kontra indarrez eta alor guztietatik ekiteko. Horrela, Europako Parlamentua eta Flandeseko Parlamentuak ere gure egoeraren berri jakingo dute. Egutegi ofizial horretaz gain delegazioak Bruselako Amerika etxean antolatutako hitzaldian hartuko du parte. Bertan, Kolonbiako errepresa aliatu batek eta etxera elkarteko kide batek hartuko dute hitza. Talde hauekin guztiekin 2014ko urtekaria izango da lan tresna. Abenduan aurkeztu genuen urtekaria eta ordutik gure egoera hobetu baina okertu besterik ez da egin. Trampa legalak martxan jartzen ari zirela ikusten genuen orduan baina momentu hartan ezin genuen imaginatu ere egin trampa legal horiek Europako legedia. Aginduak osorik urratzeko helburuarekin ari zirenik. Abendutik martxora bitartean jauzi kualitatiboa egon delako. Orain artean, Estatu Espainiarrak giza eskubideak sistematikoki eta euren legeak momentuko interesen arabera urratzen zituen. Bitartean, dispertsioa aplikatzen jarraitu dute, senideak senide izateagatik zigortzen. 2014 urtean, 36 egunetik behin dispertsioak istripu bat eragin arren. Horregatik, guztiagatik etxeak Bruselara doa. Interpelazioak egitea, Europako legebiltzarrera, Flandesera edo behar den tokira. Giza eskubideen urraketak salatzera. 11 senide eta lagun izango gara Bruselara goazenak. Madrilen, Parisen, Puerto de Santa Marian, Clermosen, Lainkurten, Badajoz, eta Castellonen senide eta lagunak ditugunak. Datu moduan, delegazioa osatzen dugunok, ingelesez, frantzesez, gazteleraz eta euskeraz moldatzen garela aipatu nahi dugu. Euskal Herrian, Estatuan, Europan, munduan edo behar den tokian. Euskal biztanle askoren eskubideak zapalduak dauden egoera honi amaiera ematea larritasunezko zerbait delako. Por otro lado, esta semana también se ha llevado a cabo por primera vez una reunión entre Etxera y un lehendakari de la comunidad autónoma, en este caso el señor Urkullu y sus colaboradores. La reunión contuvo contestaciones varias del mundo político, pero para nosotros el resultado fue bastante satisfactorio al quedar prácticamente de acuerdo con los dos puntos principales que se llevaron a la reunión: la dispersión de nuestros familiares y las consecuencias que ello supone para nosotros y el sufrimiento que se nos ha causado durante todos estos años. Seguir las reuniones periódicamente fue el compromiso que se adquirió en la reunión. Mila esker elkarretaratzera etorri zareten guztioi, euskal preso, ieslari, errefuxiatu eta deportatuak etxera. Eskerrik asko, gabonen hori.